Bikotea hirukotearen kontra, hirukotean Kapellan, Txafe eta Apeztegi arituko dira, bikotean txapeldunak, Martinez de Irujo eta Martinez de Eulate. Eta hirukotean, gizue sekretua zein izaten den. Elkar ondo hartzen, elkarrekin ondo moldatzen. Horretan asmatu behar, horretan asmatu ezkero, ez da erresean tanto bat egitea, Irujo izanagatik ere. Baina geho atzelarik eutxi, gutxinez eutxi. Atzeti hauste bali ma, partidei hausita zeo. Baina atzelarik euste bai, bi aburrelarik ondora amate bali maie, ez da gerreza irukote irabaztea. Txafe bile jun behar dik. Nik uste beti izaten dugu, haingo pelotari ikusi dezti egin, eta alkarrera amatea zailedek, eta zein jakiteare bai. Eta Txafe horre ezkerrantxo oso ondo manejatzen dik, eta aldu guzti jun behar dik. Pelota guztita jun behar dik, kontraio multu azteko, ez pasartuko gare, frontiziaino beti bile, pelota guztita, Eta Kapellanek beti argion, horre hiru laukortan, eta nik Kapellan igual irukote honetan botez geixoan bat jarriko nien igual laukote honetan, baino alare defensan da, beha ondo moldatzen dut Kapellan. Eta bi aurrela, atzelarik eutxizko eta bi aurrelarik ondo moldatuzkeo, irukotei lehen esan detena. Ez da gerreza, txapeldunek lana inberko irabazteko. Lehenbiziko sake hau erraz eutxi beharreko bazuen Eulatek, baina ez dio eutxi. Bigarren sakea du Miguelek. Dituenak eman da. Eta barruan izan da, larri. Iruko sartu da, baina gaizki. Eta Txaferi labur geratu zaio, baina horren gorputzarekin, zangoekin eta sasoiarekin oso oker jotakoa izan da Irujorena, eta botea ere xelebre ingo zion, baina Zortzi 0-6, post bat, zazpi bederatzi bat bederatzi, edo zazpi amaika mezua bidali nahi duzueno. Hori esek dira gure lehiaketan parte hartzeko erabilitzak ezuen bi zenbakiak. Urdinen pilota kantxan. Luzegia. Irujoren bigarna. Txoko aniakua. Horretzen zuloik. Kapellan ez, Txafe. Kapellan zuloan da orain. Eta Irujo kutsa handia egin du. Beno, hasiera xelebra izan du partidak. Lehenbizi Eulatek ez zerretzuen sakea utxe egin du, gero Txafek pilota ona, orain berriz Irujok.
Jaso Eulatek. Abestegia. Irurentzat zen jotzeko modukoa, Txafek jo du eta bai ederki aprobetxatu ere. Ontzat eman dute, Txokora Txafek, atzera Irujok. Ongi Unai. Ederki Eulate. Bila Irujo. Atzera Eulatek. Erraz hartakoa. Errebote garbi-garbia. Haze brillu atera dion. Gerri-gerrian jo. Hau zalantzakoa izan da. Ez dakit horrek ezker horma non jo duen. Epaile gontzat eman dute. Eta gero berriz begira. Lautik atzera zituen oinak, baina errebote garbia izan da. Haze katza eman dio. Bina. Orain Kapellan Zabalera. Atzera Eulatek. Beste zartako handi bat Irujo. Zazpiterditik boleaz. Jaso Abestegiak. Zabalean luze hanketara. Ongi Miguel. Kanpora joan zaio. Indarra handia bai baina. Gehiegi gurutzatu du. Martínez de Irujo. Hiru eta bi. Abestegia oso ondo jogatzen hasiek, ondo eusten. Eta hola uste bai. Abestegia horren ondo jogatzen hori badu. Kontuz, diru urdintzeok. Txapeldunen aldezeok, dirue. Baina, nomido esentekin. Baina, guai arte gustatzen da izatak irukotea. Eta gauzak logikaz egiten ari dira. Sakea Irujok duenean, Kapellan jartzen da txokoan, bolea asko zobea duelako. Sake gaiztuei eta erantzun behar izan ezkero ere. Eta gero berriz ezker gantxoarekin tantoak errazen bukatzen dituena, pasatzen da txokora. Txafe. Beste pilota bat atera dute. Kapellan. Jaso Eulatek. Sartu intzaio Txaferi.
Gozatu gabea, tanto izan liteke, eraman Apeztegiak, ongi. Irujo. Bien tartera, bizi-bizi Apeztegiak eskatu, baina goiko txapara. Garbi dago Irujok argumentu nagusia abiadura duela. Estela zuloak eta hor zulorik ez dago. Eta abiaduraren bitartez erasan behar die. Eta azkeneko tantu hau alaxe egindakoa izan da. Abiaduratik. Da, pixkat bin tartea eta... Baina hortzerean, bi, eta nik uste atzeneko orduan utzi ziok eta horreati zitu behar bezala zehatu. Erdiko sakea, arazorik gabe, jaso Apeztegiak. Eta seiter dira. Ongi Irujo. Jaso, ongi txafe. Atzera Irujok, bolea zazpitik, ongi Unai. Ergi txafe. Ezkerraire luzea, botiboleaz jaso Miguelek. Ezker zeharra, jaso Miguelek hori ere. Atzera orain. Amarrera. Ritmo eta bizitasun handia ide jartzen, Irujo tanto ondare baino defensan da ondo moldatzen haitu Irukotea. Biurri, Miguel Kapellanek. Ez aurrea tezatzea, gelditu gaurreak, haindik aurreako pausoa. Eta ondo biurritu baitio, dago atzeak eindunen denborik ez. 4-3. Hortxe geratu da eraba salduta Juan Martínez de Irujo. Amairu minutu partidak, 6 jokoak, Miguel Kapellanen sakea. Ongi Unai. Bila txafe. Txapara joan zaio, oso ongi joan da Bila, joan behar duen bezala. Baina txapara.
Ez dio eutsi Unaik. Bost eta lau. Erdikoa, horri utzi dio. Erreboteko zulotik ongi Unai. Zehafe txokora berriz. Sotamano. Para Ibartarra. Eskuin Sotamano ikaragarria, 3 jok eta errebotera. Ze eman dio. Ziztu batea zaiona, Zer eman dio. Haundia eman dio, haundia. Eta ez arrotuta eta goiti bueltan sabaia joko ez joko, Zer izan da hori. Bole Azkapellan. Eulatek trafiko ondi xamara zuen hor parean. Eta hor eragin dio. Hor eragin dio. 3 joren pilotakadaren bizitasuna aparta izan da oraingo honetan ere. Eta Kapellani Jocek klasik. Horietan atzelari hor lezak eskatzeko. Atzeak, Zazpi eta lau. Bana bine 3 eta 4 joan dira. 5 eta 4 aurreatu dira lehenbizikoz urdinak eta orain 3 tantoz ere aurretik. Eutsi Eulatek eta kendu. Apeztegia. Ies egin eta txapapera joan zaio Pedro Martínez de Eulateri. Bost eta 7, beste pilota baten biladoaz, egin dezagun tartetxo bat iragarkientzat. Autoa aldatu beharra daukat. Autoa aldatu beharra daukat.
jarri nahi ditut etxean. Altzariak jarri etxean. Altzariak jarri nahi ditut etxean. Nahiren bat baldin baduzu, betezazu gure ilusioen sailean. Ilusio kreditua, Euskadiko Kutxa. Nahi baduzu, ahal duzu. Nik lehen zaila nuen. Zorionez, dermatologoak egunero HS erabiltzea gomendatu zidan. Dendrite aholkularitza enpresa independentearen ikerketak egiaztatzen duenez, Divorcio. Bost eta zazpi, beste tanto bat jokoan. Gurutzatu Txafek, gaizki jotakoa, eraman, baina ez txapan izan dela adirazi du aurreko epaileak, eta atzekoak ere bai. Txapan izango zen ba, nola nahi ere zaila eraman du, Zaila eraman, bueno, ez da balekoa izan, baina hor asko ibili da. Baina txapan izango zen. Hotsa aterako zuen. Hor jo gabe libratu ote den ere pentsarazi lezake errepikapenak, baina hotsa entzun izango dute epaileek. 8 eta 5. Bolea bien tartera. Dejadatxo egin nahi izan du ezker horma apur bat jo eta pixka bat zabaleratuz, bien tartera jokatu nahirik horrere. Bai, hor luze jokatzen nahi eta indartsu jokatzen nahi eta urduan kontrarioke bi aurrelarik beti luzean zeuzkek eta zuen aukera txarra. Lauko kuadro gortan etxoiteziek eta hor motzen. Aukera hona hauen, eta jokaldi ondo indi, baina txapazpira. Urdinen pilota atera utere orain gorriek. Oraingoan bai. Beira. Eulatek sake eraman du, baina ezin izan dioken du eta Txafek ezin hobeto gurutzatu. Hor, aurreko puntaino aukera gehi ez da izate, baina holakotan dena eta jun behar dut. Partida berdintzeko aukera hirukotearentzat. Ikari parea.
Eutsi Kapelanek. Erreboteko zulotik, Eutsi Apeztegiak, bien tartera orain. Txokoko bien tartera alegia, Irujok. Boleaz Kapelan. Bezain atzera Kapelanek. Txafe bila. Eta Irujok jokaldi egina izan du eta gaizki jo du. Zortzina. Bana bina iruna launa. Zazpi eta lau, zortzi eta bost aurretik urdinak. Eta orain berriz ere ados Jaun Andreok, ados. Dirua pare-parean oraintxe dago. Artekari batzuek urdin diote, besteek gorri. Eutsi Eulate. Arratsaldean berriz ere pilotazaleok arazoren bat izan dugu gure konexioarekin, baina gauzak ez dira hemen asko aldatu. 9. tantoa oraintxe egin du Hirukoteak, 9. Kapelan, Txafe eta Apeztegiak, 10 Irujo eta Eulatek. Txafek egin duen 3. tantoa. 3 gairez. Irujok berriz egindakoak 5 ditu, sakez bat. Airez beste bat. Errebotean 2 eta Oskarren ere aurrean egina izan da. Jaso Irujok. Txafe. Atzera. Ongi Irujo. Gaizki jotakoa. Eutsi Kapelanek. Eta gantxo ikuskarria Irujorena. Goitik behera ezkutatu egin du, zulorik ez dagoela, baina askotan behartzen du luze jota, eta orain honetan berriz primeran gurutzatutakoa izan da, ezin hobeto motz-motzean erra. Etziok eman denboike
Abitzeko ere. Txaloak jo dizkio Kapellanek berak ere. Egira. Ikusgarria izan da, eta txalogarria. Lan erdietan, bi tantoz aurretik da, bikotea. 11 eta 9. 34 minutu partidak, 16 jokoak. 3 jok egindakoak 6, sakez bat, bi paretaz bat, airez bi, errebotean bi, horietako bat sotamano, galdutakoak 3. Kapellanek egindakoak 2, sakez bat, txapagainean bat, txafek 3, 3 airez. Apeztegiak eta Eulatek ez dute egindakorik, galdutakoak 2 apeztegiak, bat behartuta, bat Eulatek. Aldageletara joan jin labur bat egin eta hemen da berriz ere Iturengo atzelaria. Orain luze, txafek eutxi. Ongi eskatu dio Eulatek. Erki. Lastima izan da, merezi zuen horrek tanto izatea. Erabat engainatu du Irujo, azkarra gainera, baina txapara joan zaio. Ederra benetan, Berriz ikusiko dugu, begira. Dotore botadik, jokaldi hona indik, baina txapara. Hiru tantoz aurretik, bikotea. Luzegia. Jaso Kapellanek. Gaizki jotakoa. Martínez de Eulate. Eutxi Pedrok. Apeztegia. Gaizki jo du. Hamar eta 12. Bost pilotari hauen artean, bi dira buruz-burukoa jokatuko dutenak, buruz-buruko txapelketa nagusia jokatuko dutenak, binakako txapeldunak egin justu ere. Eulateri gonbidapenez eman diote lehen mailan parte hartzeko aukera. Irujori ere ala eman zioten bere garaian eta lehen bizikoan irabazi egin zuen honek. Iaz berriz txapeldun orde izan zen. Oraindik
aste batzuk baditu Irujok buruzburukoan sartzeko, baina Eulatek ia hurrengo partida buruzburukoa izango du. Datorren asteburuan, bueno, bihar izango da. Lehengo ostiralean izan zen Julen Retegi eta Xabier Urberuagaren arteko atariko partida, aurrekanporak eta 22 eta 14 irabazi zion Urberuagak Erretegiri, eta Ulestiarra lehen mailan izango da. Bihar ikusiko dugu Tolosan Esainek ala Peñak zeinek lortzen duen txartela, eta nola nahi ere datorren asteburuan hasiko da buruzburuko txapelketa nagusia, eta guk bi partida eskainiko dizkizuegu. Bata Zeanuritik, Goñi hirugarrenak eta Leitzak jokatuko dute Zeanurin. Ostiral arratsean izango da hori. Eta igande arratsaldean berriz, Oiartzungo Madalen Soron, Juan Txokokak eta Binakako atzelari txapeldunak Pedro Martínez de Eulatek jokatuko dute. Bi horiek, Zeanurikoa eta Oiartzungoa zuzenean ikusi ahal izango dituzue. Ostiral gauean bata, igande arratsaldean beste. Ederki atzeratu du Eulatek. Ederki eutsi Apeztegiak ere. Eta gero eskatu. Sotamanoa Irujok berriz ere beldurgarria. Ireki, Jaso Kapellanek. Ongi Miguel. Zabalean Ñakua. Eulatek boleaz Jaso. Ezker Sotamano ongi eutsi dio Eulatek. Benetako tantoa jokatzen ari dira. Irujo bereziki jokoan asko sartzen eta biadura handia jartzen. Dotore muitudik. Emanez gainea, baina bi jarrita zizkek eta hori kontan defensan ondo ditu. Hori ondo. Bolea Biurria Kapellanek eta ezin eraman Martínez de Irujok. 11 eta 13 iragarkiak. Atseden hartzen txapeldunak. Aurkian lasai eseririk. Irujok 6 ditu eginak, 4 galduak. Eulatek egindakorik ez, galdutakoa bakarra Kapellanek. 3 egin ditu, galdutakorik ez du. Txafek ere 3 eginak, baina galdutakoak 5 Baraibartarrak. Eulateren datuak
Eta Apeztegiak egindakorik ez, galdutakoak 2. Bolea Zirujo. Txafek ederki ireki du. Amabi eta 13. Txafek egin dituen Laura Gairez. Luzegia. Eskerrak izan da, urdi gontzat. Sake beldurgarria zen. Gainera lehengoan Eulatek buruz burukoa jokatu behar duela eta bere kezka azaldu zuen. Ez dakiela orain. Sakei erantzuten asmatuko duen. Binegako txapelketan gehienak Irujo kendu dizkiola eta hori zioen txantxetan eta arrazoi pixka bat badu, finalean bakarra eraman behar izan zuen. Beste 10 Irujok. Hortan ez da txarra Eulate. Gehiago izango karrozeria handu muitzen. Lan gehiago izango ez hartan. Moldatu gozak egera maten. Apeztegia. Lareun pilotaka da. Txafek txokora orain, baztertu intzaio Irujori baina eraman, Apeztegia. Eulate. Ederki atzeratu du. Apeztegia oso ondo eusten haiek. Bikotean. Ies egindakoa baina gainean, txokora ederra! Ederra, Juan, efektua alderantzizkoa, hormabikoa jotzeko erabiltzen den efektu horrekin egin du jokaldia, baina ñakua egiteko eta txoste ginaraziz gainera jokaldi benetan ederra izan da eta eraginkorra. Egira. Oso ederra. Lan handia egiten ari da Irujo, handia eta ona zuloak ikustea eta aurkitzea ez dela erresa, baina 7 baditu eginak, sakez bat, biparetaz bat, dejadaz bat, airez 2 eta errebotean beste 2, horietako bat Sotamano jotakoa. Galdutakoak 4. Kapellanek eta Txafek bien artean 7 dituzte eginak. Irujok adina eta galdutakoak berriz, Kapellanek bat ere, Txafek 5, beraz, Irujok berak, datu hobeak, oso alde txikiarekin, baina datu hobeak Kapellanek eta Txafek baina. Ez tarria bustitzeko ura eskaini die. Eskatikoak, eta Kapellan eta Txafe dira elkarrekin solasean. Apeztegia errebote inguruan eta txapeldunak aldageletan. 211 pilotaka da orain arte. Kapellanek eta Txafek bien artean 109, Irujok 106 eta atzelariek 98. Partidak 48 minutu, jokoak 20:30. Banna, Bina, Iruna eta Launa joan dira. 7 eta 4 eta 8 eta 5 aurretik gero urdinak, 8. Amairu eta 10
Hiru tantuz aurretik izan ditugu Irujo eta Eulate. Une honetan 14 eta 12. Bost pilotaria kantxan, Irujoren sakea. Erdikoa, erki eutsi dio Apeztegiak. Ezkerra ire luzea. Beste bat, orain botez. Kapellan, jaso nolabait. Ezker sotamanoa. Zer ritmo jartzen duena. Bien tartera, Kapellana jo du. Keinu. Gora. Pilotak gurutzatua eta arroa. Izan da Eulaterena. Gora joan zaio ezker horman. Garbi. Eta berriz ere ze pilota atera erabaki ezinik. Gorriak askotan ari dira. Epailearen gana joan eta saskian diren denak eskatu eta behin eta berriz probatzen. Miguel Kapellan. Sakez egindagorik ez du. Hori ere gora. Hori ere goian izan da, aurrekoak ez, atzekoak erabaki du orain honetan, atzeko epaileak, eta ongi erabaki ere. Aurrekoak ez du garbi ikusi, baina atzekoari begiratu dio, eta honek ongi adierazi du. Ez da, ni bintzat ez dut zalantzarik izan hor, ezker hor maio duela, dudarik ez dago, eta hor pixka arrimatu zontek, eta hor ezkerpat unkutudik. Eta malauna. Lehen esan dut, Kapellanek bat ere zuela sakez, bai bat bazuen eta orain bi. Gantzua Kapellanek. Bolea. Ezin Eulatek. Hirukote aurretik, 15 eta 14. Erbi asko aurrelariaren sakea. Eraman. Eulatek. Atzera Kapellanek. Bolea Zormadiak.
Ezkerra ide indartsua, Erki Txafe. Ongi Irujo ere. Zatu haindaren bezala jokatu behar likia. Eta hor asko mugitu behar duna Txafedek. Defenditu behar duen Zabaleen da. Ataken da honen ikuste honen pelota hona izango laurun korrika txokoa jun. Hala ondo ahi moldatzen, Hor Zabalen da hona asko mugitu behar izatik. Ongi Abestegia. Baztertutako pilota labur xamar geratua gainera, baina eraman egin du hori ere. Ezin horri eutxi Kapellanek. Amabosna. Hiru joke egin duen 8. Oraindik ere baduzue lehiaketan parte hartzeko aukera. Deitu 8-0-6, post bat, 7-9, bat 9. Edo bestena zigorri mezua, 7-7 amekara. 300 euro irabazteko aukera. Urdinek ateratako pilota. Eta berria dela iruditzen zait. Orain arte erabili gabea. Luzegia. Pare-parean dira, 15 eta artekariek 100 urdin diote. Txapara joan zeio Kapellani. Irujoren bisake geratu dira erantzunik gabe. Behar bezalako erantzunik gabe. Kapellan. Txafe inbertzu korrika, bile. Ezkerra ide indartsua. Irujok. Ongi Miguel. Barrundek. Pestegi atzetik, bai. Hori ere bai. Bultza gaio izan, pestegi ere. Eulate. Txapa gainekoa. Gantxoa.
Eutsi Eulatek. Erkia bestegia oso lan ona egiten ari da. Aztertu, baina jaso Eulatek. Kapellan jaso, baina kanpora. Ezker hormari itxasita jarri du pilota. Irujok, ezin izan du jaso Miguelek. Bi tantuz aurretik, bikotea. 17 eta 15. Eutsi Abestegiak. Miguelek moztu eta tanto. Partidak oraintxe ordu bete. 25 minutu terdira doa jokoa. Errioxarraren sakea. Atzera Irujok. Ongi eutsi dio Txapek. Eulate. Erki. Eman dio Irujok. Haze pilota atera duen Abestegiak. Atzera berriz ere Irujok. Bolea Zunai, jaso. Oso partidu kompletua jena idek. Abestegia. Ez behartu ez dutelako. Bolea zazpitik askotan saiatu behar izan du. Eta bagarri ditzen, fallatu, oso ondo jogatzen nahi dek. Ñakua eta tanto! Bigarren, Ongi Irujo. Otik saiatzen ari da, teorian ez dauden zuloak aurkitzeko. Eta aurkitzen ditu bai. Egira, orain honetan Kapellan luze zegoela. Ñakua efektuarekin. Eta garbi asko ikusi dugunez. Bigarrenean eraman du Miguelek. Irujok egin duen 10. tantoa. Hirukote baten kontra ari dela kontutan hartuta. Ez dago bate gaizki. 11. gainera. Sakez bi, biparetaz bi, dejadaz bat. Airez beste bi, txapa gainean bat, errebotean bi.
Dejadaz bi eta biparetaz bat. Egindakoak 11, galdutakoak 4. Eta orain 19 eta 16. Etxe Eulatek. Atzera Eulatek ongi orain. Apestegia gamarretik. Jaso, barruan ote. Bai. Ongi itxoin dio Txafek. Dejada. Eta aukera ederra alperrik galdu du orain Miguel Kapellanek. Dejada hori ez da ona izan. Aprobetxatu eta tantoa bukatzeko moduko pilota zuen Kapellanek. Behar bezala luzean txean eta bizi moztu balu. Hortxe ikusiko duzue. Baina txapara joan zaio Migueli. Orain arteko alderik handiena. 4 tantoz aurretik bikotea. Bolea bien tartera. Kapellan. Ezin sartu Txafek. Kantxo ederra, eraman Irujok. Txafek ez du gozatu, hemen da Irujo. Eraman hori ere. Txoko Añakua, Eulatek eraman eta gero jokaldia egin nahi izan du. Eta oso nabarmen joan zaio kanpora. 17 eta 20. Defentsa bikaine erakutsi du orain Irujok, erasoa ez ezik. Horre atzerak etorri eta eraman. Gero berriz ere Zabala zaintzera joana zen. Txokoan egin du jokaldia Txafek. Lehen bizikoan harrapatu du Eulatek, baina bere jokaldia ez da balekoa izan. Aurkian Irujo. Bera da pilotakadarik gehien jo duena. Kapellanek eta Txafek elkarrekin bien artean jo dituztenak zenbatuta 155 eta Irujok berak bakarrik beste horren beste. Kapellanen sakea. Egindakoak 5 ditu. Galdutakoak 2. Eginak sakez 2, airez 1, txapa gainean 2. Galdutakoak bat erasoan bestea garbia. Sake bizi-bizia, eraman Eulatek. Txokora, eta tanto. Argi Txafe, tanto
Dozer tanto oso politik indizkik, hor pelota gehixio hain bilatu hartzen zenbait gaitan, ez di aukera gehi izan baino, ondo alare, tanto mordoska indik. Hor, ezker hormari itxetxita jarri du gainera. Airez bost egin ditu. Egin dituenak denak Airez. Bolea zerantzuna izan dio sake horri, Irujok oso behean hartu du. Eta txapazpira joan zaio, 19 eta 20 alderik handiena. 20 eta 16an izan dute. Partida aitzongi bideratua zuten. Berriz ere hor dira. Tantu bakar batera. Kapellan Txafe eta Apeztegia. Eraman eulatek. Hoi bilatu inbertzin. Beak indu nahi gozin, Apeztegiak, ozea. Kontra egun muitu hazi. Gantxoa ez du behar bezala gurutzatu hor, eutxi Irujok. Bolea indartsua. Hor ondo. Eskuinkada ederra. 6 pilotaka da. Apeztegiak eskatu eta oso ongi. Dottore jokatzen nahi da, Apeztegia. Bide. Ezkiotakoa, zain jarri dio ala ere Irujori, Punpalaster eraman. Ze pasatzen da, hor aurren sartuzkio, gaizki jotare, lan handi jarrizkio. Ezkerra indartsua Irujok, eraman Kapellanen olabait, Irujo. Atzera, erra pilotaka dau ere. Eutsi Apeztegiak, bila Irujo. Txokoan, baina Txaperi eskura etorri zaio eta ez du barkatu. Izkutatu, Ederra izan da. Txokoan jokatu nahi izan du Irujok, baina aurre xamarrean zegoen Txafe. Eskura etorri zaio eta ezkutatu egin du. Eta seigarrena Airez induna. Eta gehinak, odenak oso politiak izan ditu. Elkar ongi hartzen ari dira. Hirukotean jokatzen ari diren aurrelari biak. Hogeina, azken lau tantoak gorrientzat. Ja, Eulatek, larri lehenbizikoan. Ongi Irujo. Atzera Txafek. Erki Irujo. Bostetik orain. Bien tartera. Apeztegia Sotamano eta kanpora joan zaio. Ez dio grazia hundirik egin Ituren darrari. Oiei, herriarekin eutsi behar izaten zaie. Eta besokin bakarrik. Jartzon pixukin, espaio geusten gerrikin. Aldeitea erreza izaten dut eta baina hori xentziok, ez dik osatu aldein intziok, ez ziok eutxi gerrikin.
Besokin bakarrik jodik. Ikustagon. Tente jo du. Berria ongi sartzen dio Unaik, baina hor ez dio behar bezala eutxi. Zabalera joan zaio 21 eta 20. Aurretik Irujo eta Eulate. Irujoren azken sakea izango da, luzegi ateratzen ez badu. Ez du pilota hori nahi, azken sakerako. Adoa Iberoarra. Sakea da, beldurgarria izan da, zenbat ibili den, Asko, ikeragarri izan desakea. Eta atzeren txapeldunek, bihin kontra ez die kontrarioek izan, txapelketontan. Txapeldunek izan ditugu eta irukote irabaz intziek atzenen. Atzenen partidu gogorra izan de lan asko indien, eta ni partidu entretenitua izan de gainea. Gustura ikustekoa. Gustekoa, bai. Bikotek ondo jogatu dik, bikote txapeldunek, Irujo gaur indarsu jogatu dik, eta Eulatere maila honen ondek. Apestegiak oso ondo jogatu dik, oso ondo utxiziek. Eta aurrelarik nik ustenun baino hobeto moldatu juk. Txafe tanto polit egin dik, hobeto moldatza bat zeo, baino ez ditu gaizki moldatu. Txafe oso ondo ondek, tanto bukatzen jundanetan. Eta kapelian hori bile pixka